Patri Urkizuk Suaren froga izeneko liburua aurkeztu du gaur Donostian. Novela historiko honekin irakurleak bidaiatzera gonbidatu nahi ditu idazleak. Joanes López Zeraingo pertsonaia historikoa aukeratu du horretarako. Haren bidez, errenazimendu garaira jauzia egingo dugu. Urkizuk errealitatea eta fikzioa uztartu ditu eleberria osatzeko. Novela historiko honek irakurlea bidaiatzera inbitatzen du. Bidaia bat denboran eta espazioan. Alde batetik lagun Joanes López Zeraingoa izango da, 1988 urtean jaioa eta inkisizioak 1230ean Granadan errea. Eta beste aldetik espazioan ere bidaia bat bada, zeren erre baizuten liburu heretiko batzuek, doktrina berriaz idatzitako liburutxo batzuek erasmistak zirenak. Eta hor nire irudimenaz baliatuz egin dituzen bat bidaia lehenik Salamankara ikastera joan zenekoa, gero Tolosan Oksitaniakora, gero Parisa eta Bergen ere han topo egin zituen Erasmo, Bibes eta beste zenbait pertsonaia interesgarri. Itzulitakoan Herberetatik Espainiara saiatu zen doktrina berria zabaltzen, Medina de Rioseko, Valladolid eta Gaztelaldean, baina azkenean potxo egin zuen ahalegin horrek eta moroa konbertitzera bidali zuten Granadara. Han, Granadan ere, liburu bat idatzi zuen, arabeaz, moroak kristaltzeko bidean ezartzearen. Baina, inbiliak zirela eta azkenean inkisizioak bere sermoiak eta bere liburuak aitzesten zituen ez egin zuten. 1530ean esan bezala. Beraz, euskaldun martir bat bezala kontsidera daiteke. Beti interesatu zait historia. Jakitea nondik gatozen, eta hori ahalik eta modurik serioenean alde batera utziz leyendak eta asmakizunak. Beraz, historialari serioetara jo izan dut, eta baliatu izan naiz, Marcel Batallon bati buruz, batek egindako lanak, eta baita ere Telitxea Inigo Lasek idatzitako artikulu batzuk Diario Basko 1976an hautatu dudan pertsonaia honetaz. Joanes López Zerain.